Arratsaldeon, mahaiburu andrea, legebiltzarkideok. Ebazpenak aurkezteko tarte hontan, saiatuko naiz indarra egiten, ebazpen hainbat planteatu ditugu, 29 inguru, esango nuke 14 proposamen diela hortik garrantzitsuenak. 14 proposamen horiekin hainbat esparru lantze ditugu, eta proposamen horiek, goizean azaldu bezala, erantzuten diote gure ustez industria politika batek izan behar duen horri. Uste goizan eztabaida interesgarria sortu dela, hain zuzen ere, pleno monografiko hau horren ingurukoa da, zein den eredu sozial eta ekonomikoa, nola bertzen dugun industria politika, eta uste dut merezi duela sarrera txiki bat egitea zentzu hortan. Interbentzioaz, zein gori. Eztabaida interesantea da, baina igual komeni da lurreratzea, bestela konzeptualizazioetan, hor hitz horien, hitz bakoitzaren atzean zer dagoen, sartzen gara interpretazioetan eta aurre hitzitan batzuk bestekiko. Orduan, saiatuko naiz aterrizatzen guk zeri deritzegun interbentzio publikoa. Zeri deritzegun industria politika esku hartzaile bat. Adibidez zehatzekin, 1.000 menu. Hori da misio baten formulazioa. 1.000 menu. Jantoki publikoetan egunero eaen 1.000 menu zerbitzatzen dira gutxi asko. Menu horiek hornituko balira bertoko elikagaiekin, gertuko elikagaiekin, hor dago aukera bat elikadura sistemaren baliokate osoa transformatzeko. Transformazio prozesua, berrikuntza prozesua, gertadin baliokatean, produziotik transformazioara, transformaziotik banaketara, komerzializazioa eta bat. Hori da, uste dut, industria politika bat misioen bidez, edo misioetan oinarritu. Hora ze ari da hor egiten sektore publikoa baldin eta kasu honetan bere industria politikan definitzen badu 1.000 menuak misio gisa. Eta baldintzatzen badu bere parte hartzea elikadura sisteman eta diru laguntzak eta ematen dituen finantziazio bide ezberdinak helburu horren arabera. Ari da interbentzio bat egiten. Ze interbentzio mota? Ari da norabide bat definitzen, norabide bat markatzen. Eta ari da saiatzen, eragile pribatuak, eta publikoak, eta askotarikoak, alineatzen norabide zehatz baten bueltan. Hori da gu planteatzen dugun interbentzioa. Hori da, hain zuzen ere. Uste dut horrela, hobetu ulertzen dela. Ze kontrakoa da, guk egite ditugu plan sektorialak, departamentu desberdinak, dago sektorializatua gure politika, elikadura sistemari dagokionez, eta hor da, bakoitza dauka berea, eta gero dago merkatu bat, non daukagun sektore bat galbidean, eta elikadura sistema global bat, non agintzen duen eredu batek ez denak gai sostengatzeko lehen sektore bat, edo lehen sektore bati emateko bizibidea. Hori da interbentzioan ereduen bat. Beste bat, sozietate zerga. Zer da eztabaida sozietate zerga eztabaidatzen dugunean? Zein da eztabaida? Aberastasunaren banaketaren ingurukoa, edo zein da sozietate zerga eztabaidatzen dugunean eztabaida? Eztabaida da zein den kontratu soziala enpresaren eta gizartearen artean. Hori da eztabaida. Onartuz, enpresak balio ekonomikoa sortzen duela, aberastasuna sortzen duela, enpresek sortzen dutela aberastasuna ekonomikoa, onartu ezagun baita ere, enpresek aberastasun hori sortzeko baliatzen dutela kapital bat, kapital territorial bat, kapital sozial bat, kapital fisiko bat, diru asko balia duena, eta diru publikoarekin ordaintzen dena. Hau da, ikerketa garapenean 2,4an, gaude 2,6an, azkeneko batuen arabera, ez dakit zein den datu zehatza, hortxe ibiliko da. Euneko 3 iristea da helburua 2028an. Hori da konpromisoa hartu genuena 2022an akordio baten bidez. Beraz, begira ze urrun gauden oraindik ere. Hori diru asko da. Eta enpresek baliatu egiten dute hori. Baina gainera hezkuntza sistema bat nahi dugu kalitate handikoa. Eta hori ordaindu egin behar da. Eta esaten ari garena da, baliabide gehiago jarri behar dira hezkuntza sisteman. Eta ez gaudela pozik hezkuntza sistemak gaur adierazten dituen emaitzekin. Eta estrategikoa dela, baita ere ikuspegi ekonomiko batetik. Enpresak baliatzen dira sektore publikoak hezkuntzan egiten duen inbertsio publikoaz. Baina gainera, esaten ari garena da, etxebitzarekin arazoa daukagula, eta horrek lan merkatuen impactatzen duela, eta ondorioz enpresen kompetitibitatean. Eta esaten ari garena da, etxebitza publikoaren promozioan inbertsio handi bat egin behar dela.
Eta gainera azpiegitura fisikoak ordaindu behar dira, bai, noski, eta azpiegitura teknologikoak. Gaur aipatu dira hemen batzuk. Vale. Eta gainera, esparru ekonomikotik orain esaten ari zaiguna da, enpresen jabetzan, errotzean, eta industriaren transformazioan, sektore estrategikoetan, diru asko inbertitu behar dela. Diru asko. Mario Draghi kuantifikatu du, Europako barne produktu horrein 5% inguru, 0,5. Egin dira kalkulo batzuk horrek, eaen zenbat diru suposatuko luken. 1.000 milioi euro inguru publikoak urtero. Nola ordaintzen da hori? Bueno, hitz egin beharko duguna da, hau dena, jarri behar bada, enpresen nolabait zerbitzura, edo nolabait esatearen, enpresek honen guztiari etekin aterako badiote, edo hontan guztian oinarrituko badira aberastasuna sortzeko, gero hori, finantzatzeko itzulkin bat egon behar dela enpresen partetik. Hori da sozietate zergaen inguruko eztabaida. Hori da eztabaida estrategikoa. Eta beraz ez da tipo bat edo beste bazen bat igotzen dugun. Ez da aberastasuna nola banatzen dugun, da eredu sozial eta ekonomikoaren inguruko debate bat. Hori da egin ez dugun debatea erreforma fiskalaren edo ajuste fiskalaren testu inguruan. Hori da interbentzioa. Interbentzioa da definitzea ze azpiegitura fisiko, teknologiko, ze kapital sozial jarri behar den territorioan, enpresek aberastasuna sortu dezaten, eta aberastasun hori nolabait, nola itzultzen den ondoren territoriora eta gizartera. Hori da. Ze alternatiba da Confebaske planteatzen duena. Eta da, ez. Hemen eredua da, Confebaske eta beste eragi asko, ze diskurso predominante oraindik ere mundu ekonomikoan hori da. Eta da, ez, enprese egin bazaina da askatasuna eman, zerga jeitsi eta errastasun guztiak eman. Hori da, dagoen beste diskursoa. Alderdi popularra defendatzen duena inolako konplexurik gabe. Hori ez baldin bada, interbentzio bat egon behar da, noski interbentzio bat egon behar dela, eredu sozial eta ekonomikoan. Beraz, interbentzioa da orientatzeko egin behar den interbentzio bat. Eta nik uste dut hor, nahikoa doz egon gaitezkela. Izango ditugu, noski diskrepantziak, hemen badago eje bat, eskuin esker eje bat, bai.